Bai, bai, irakurri dut. Esate dizut, nik ba, esan egite, nik ere bat, oza, ezin zera denbora guztian Proust irakurtzen. Aritu, ze gertatzen da, kao, nik, entretenimenduaren industria asko zabaldu egin da, ez? Eta agian gaur egun literatura, entretenimenduzkoa, ez da horren beharrezkoa zergatik. Beste arlo batzuetan, telebistan bertan, zineman, por supuesto, eta bar, ikusentzunezkoan, are bideo jokoetan ere, oso kalitate honeko entretenimendua saltzen delakoia da, ez? Neri hor gehiago preokupatzen nauena da, nolabait, hau da, literatura mota horren aldarrikapena, ez? Eta batzuetan egilek eurek egiten dutena, ez? Ba, John Grishanek esaten du, ez? Zera bakizu, novela, abokatuen novelak eta egiten dituen horrek, ez? Berak onartzen dut, eta elkarrizketa bat irakorri nioen behin El Paisen, eta alde horretatik iruditu zitzaidan oso ondo zegoela, nik ez dut literaturarik egiten. Ni naiz entretenimenduaren industriaren zati bat.